utzi egunari amaiera ematen. Ez dago gehiago egin beharrik. Ez dago gehiago eutsi beharrik. Orain, hemen, atsedena posible da. Hartu arnasa sudurretik, poliki. Eta askatu ahotik, luze. Egunak pilatutako tensioak kanpora joaten utzi. Beste behin, arnasa hartu, eta arnasa askatu. Gorputzak entzuten du. Orain, gelditu naiteke. Erreparatu zure gorputzaren pisuari. Ohea ez da mugitzen. Zuk ez duzu zure burua utzi behar. Zure gorputza sostengatuta dago. Sorbaldak behera egiten dute. Masaiezurra askatu egiten da. Arnasa berez doa, eta bihotzak bere ritmo naturala aurkitzen du. Isian, barrutik, esan iezu zure gorputzari. Ez dago arriskurik orain. Seguru nago, eutsi beharra amaitu da. Ez da beharrezkoa sinistea, entzutea nahikoa da. Irudikatu gauak besarkatzen zaituela. Iluntasun beroa da, ez utxunea, baizik eta babestlekua. Iluntasunean, gorputzak ez du alerta egon behar. Iluntasunean, atsedena hasten da. Eta orain, utzi hitz hauek zure barruan pausatzen. Nire gorputzak badaki nola erlaxatu. Nire nerviosistema baimena du deskonektatzeko. Loak sendatzen nau. Atsedenen aurkitzen dut behar dudan erantzuna. Ez dut gaur ezer konpondu behar. Bihar argitasuna etorriko da. Utzi pentsamenduak pasatzen, hodeiak bezala. Ez dituzu jarraitu behar. Ez dituzu ulertu behar. Gorputzak badaki zer egin. Loak badaki bidea. Zuk errenditu besterik ez duzu egin behar. Arnasa hartu, azken aldiz, sakon. Eta askatu dena. Gaua zure alde dago. Atsedena zure alde dago. Bizitzak orain zaindu egiten zaitu. Lo egin, lasai.